egitura hori adizki jokatuekin erabiltzen da. Aditz laguntzaileari la edo larik erantziz. Denborazko perpausak eratzeko erruz erabiltzen da. Gailurretik behera zetorrela, hanka apurtu zuen. Gailurretik behera zetorrelarik, hanka apurtu zuen. Barre egiten ari zela hiltzen, kotxaua. Barre egiten ari zelarik hiltzen, kotxaua. Modua adierazteko ere askotan erabiltzen da. Erdarazko, con un sombrero en la mano, avec un bonnet dans la main, eta antzeko esapideen parekoa da. Hor dago Julen, kapela eskuan duela. Ez dugu hitz egin behar, ahoa beteta daukagula. Eskuan makila zeramatela, irten ziren etxetik. Askotan, ezabatu egiten da egitura osoa. Txapela buruan zeramala ikusi nuen ferian. Txapela buruan ikusi nuen ferian. Ahoa bete zuela mintzatu zitzaien. Ahoa bete mintzatu zitzaien. Arnaza estu zuela iritsi zen ospitalera. Arnaza estu iritsi zen ospitalera. Beste batzuetan, ezezko zenbait esapidetan erabiltzen da. Erdarazko, sin saber qué hacer, sans savoir quoi faire, esapideen pareko. Zer egin enekiela geratu nintzen. Batera eta bestera ibili nintzen, nondik hasi ezin asmatuz. Telefonoz hotxe egitea pentsatu nuen, baina zer esan enekiela geratu nintzen. Maiteño kalde egin dit. Orain arte ikusitako ez gain, beste zenbait moduzko perpausetan ere erabiltzen da lantzen ari garen egitura. Nik dakidala, enion ezer txarrik egin. Nik dakidala, beti begirunez portatu izan naiz berarekin. Adurra zeriola edukitzen nuen. Oraindik gogoratzen dut, egun batez, odola zeriola ekarri zidatela. Hiru egun eta hiru gau behar izan nituen bere zauriak sendatzeko. Maite, horrela ordaintzen didazu zugatik egindakoak? Ezertarako enaizela nago. Non zaude, ene txoritxo maitea?